Kaixo egunon, mundu guztiari, bueno, egunon, Errepublika Dominikarretik. Gaur, naiz eta irribar honekin esnatu naizen, aitortu behar dizuet oso urduri nagoela, lo gutxi egin dudala, kakaten dueluan izango naiz, eta nik arachnofobia dut, ez du sekulan ikusi pertsonalki tarantula bat. Egia da orain esaten dudala, zuen aurrean, baina agian gero ez nijoa. Ez dakit, zuen zer uste duzu, eh? Bueno, ba hemen, gauean, arma pilo bat, oso handi, erraldoi, kontua da, dut oso altu esango, ez dakit gaur gauean, gai izango naizen, bat, ona etortzeko, eta bi, gertu egoteko. Zuen handik agian egingo dut, ez dakit. Isma atzean dago, Isma, zer diozu? Zu hotelean egongo zaela, hijo. Benetan, ez duzu nigan konfiantzen? Batez. Nik ere. Bueno, ba, azkenean bai, etorri naiz, ez dakit nola, behartu egin nau Isma, baina... Hemen nago, bai, agian alde egingo dudala, baitare. Kakatak hor daude. Hauxe da, gertu nanilak iago nezur bilduko. Bueno, venga, pixka bat. Jota! Bai, Josenek esan du bat jarriko dudala, baina ez du egingo, ez, Isma? Mendik esan dute baiet. Bai. Josean. Bazpare, familia maite zaituzte. Zaindu negu eta bera nire txakurra dira, bihotzean. Nik ja motxile hartu dut, bazpare, alde egiteko. Baina guazen ikustea, zein izango den duelua, bale? Kakatak handaude, hemen sartuko dira, gau ez izango da, pixkanak ailuntzen ari da, bale, hemen barruan. Begiak estalita ez dute ezerrez ikusiko. Eta gero horren ostian, hemen dik, pasabe harko dira, hemen dik, pim, eta horretu harko dituzte, kakata guztiak. Kakata gehien, lortzen ditunak, ba, irabazi egingo du, eta gutxinak, ba, pakasa, errantzik esaten duen bezala, xe. Kakatak han, oizeder han, eta danok pozik, bale? Gure oizederiak, Aizu barkatu, fobia dakat. Fobia? Bai. Ba, egizu badela, modu bat, foberi aurritxuk, ez da? Ze. Bendurrari, begitara, hori da, behira eta behiratu eta jazta, eta aurrera egin. Eta ikusten duzunean, aurreko patak edo, hola ikin txula, orduan, egon lasai. Baratzen ari nahi, Julia, favorez. Urduri jartzen baldin mazera, baregen urduri jarriko egin. Orduan, da, lasaitasuna, animalekin gertatzen dena, zu lasai baldin mazera, de? Bale, Okei. Familia maite zaituzte, onaino nire konexioa. Joder!